arrastatzeak eta galdeketak gaur Lapurdin, Hendaian 7 lagun galdekatzen dituzte ustez migranteen garraiatzearekin zerikusia dutelakoan. Uztaritzen eta itxasuna 2 gizon arrastatu dituzte goizean lotura lukete Apirilan kanboko herriko etxean izan zen. Protesta honekin, herriko kontseilua trabatu zuten 2 orenez eta ateratzean auzapeza erori zen. Frantziako lehen ministro berriak bere lan hildoak zehaztu ditu, biziki gora den eskuin muturrak erabakiko du, noiz arte egonen den agintean. Arratsaldeon Iberdingo lepotik, aktualitatea erreportaiak dendenak uztartzen ditugu, hauxe da, iparraldearen orena, ongietorri deneri. Leporatzen digute migranteak laguntzen sartzen leporatzen digutela. Migratzaileak Frantziar estatuan sartzen laguntzea egotzita deitu dituzte 7 ekintzaileak goizean goiz Hendaiako komisarian deklaratzera. Eta dozenaka lagunen babespean sartu dira, elkartasuna ez dela delitua aldarrikatuz. Sartu eta berehala jakinarazi diete behin-behinean atxilo gelditu direla. 24 oren ez luzatu daitekeen atxiloaldia hain zuzen. Elkarteek askotan adierazi dute elkartasuna ez dela delitua, baina gogorarazi behar da hemen Ipar Euskal Herrian ez dela lehen aldia eta hainbat lagun jada atxilotuak izan direla migratzaileak laguntzeagatik 2022 geroztik tartean gaur deklaratzera deitu dituzten 7 lagun horietako batzuk orain arte ondorio larririk gabe eta gaurkoa beraz mugarri izan daitekeela ohartarazi dute. Oso larritzat jotzen dugu hemen gaur gertatu dena, ez? Estatu frantsesak jasarpen horretan beste kolpe bat eman duen eta hau ezin dugun hartu. Behar ditugula bide seguruak migratzaileentzako Irundik Baionara, giza eskubideen defentsan egindako oinarritzen dela egiten dugun lana, bai hegoaldean, bai iparraldean, eta nahikoa da ekintzaileen kriminalizazioa, iparraldean ikusi dugu lehenago, gogortzen ari dira Frantziako gobernuaren hitzak eta uste dugu gogortuko direla ekintzak, orduan prestatu behar dugu ondorioetarako eta ondorio horiei aurre egiteko. Baten baino gehiagotan atxilotu izan dituzte eta baten baino gehiagotan adierazi dute ez dagoelako inolako deliturik kide hauek egiten duten elkartasun keinu guzti horietan. Eta argi dugu, hau jendea beldurtzeko eta kikiltzeko estrategia bat da. 6:00 berriro eginen dute mobilizazioa Bidasoa etorkinekin eta Irungo Harrera sareak deituta, ordurako askatu ez badituzte. Eskuin muturra gero eta indartsuagoa Frantzian ez da aginterat heldu, baina eskuineko gobernu berriaren biziraupena bere esku dago. Eta hainitzen artean, kezka da nagusi. Artistentzak izango dira zailtasunak eta gutxiengoentzat ere bai, beraz kezkak badira, baina bergira elgarrekin ongi xutik egon elgar, eta ondoan. Kezkagarria da. Sekulan ez genuen olako gorakada bat ikusi, eta gu migranten aldeko elkarte federazio bezala kezkatuak gira. Baina mementuko bederen ez dugu eskuin mutur antolaturik gure eskualegian. Eta uste dut herritarrek behar duten ere horroitu, historian ez dela hain aspaldi, 1980ko garai hortan, ze gertatu den, eta kasu, berriz ere olako gauzak gertatzen alko litazke. Dena aspaldi du eskuin muturra lehen indarra dela Frantziako estatuan, Ipar Euskal Herrian ere gauza bera Europako hauteskundeetan eman dezagun, bozkatuena izan zen 91 bat herritan. Nik bereziki urruñan ikusi dut lehen aldikotz, lehenik Europako hauteskunde horietan, gure auzo guzietan, eskuin muturra lehen ateratu da. Horrek ne ustez zerbait erran nahi du ere. Beren arrangurak hola plazaratzen dituzte. Oden txusen zer diren arrangurak, badira lana, badira mobilitateak, bada egoitza, problema. Eta gizartetik piskat aparte izaitia ere menturaz. Ordean guk arrangura horiek arrapostu bat egin behar dugu. Talde hori Euskal Hirigune Elkargoaren sortzearen kontra agertu baizen, gainerat bere buruzagiek diote Euskara bezalako hizkuntz gutituek arlo pribatuan mugatu behar dutela eta ez publikoan edatu hezkuntzan bezala.
Eta esperantza dugu, eskumuturari botoa eman joten jendeek, eman diotela ez arrasistak baitira edo eskumuturreko ideiekin ados baitira, behar ba, justu abandonatuak sentitzen baitira, eta behar dute ere beren egoera ekonomiko edo sozial larriari obendun bat eman horren aintzinean. La peur du déclassement, la peur de l'avenir, la peur pour les enfants. Et ces peurs sont cultivées dans de nombreux médias. Jendea beldur da mailaz apaltzea geroarengatik eta beren aurrentzat eta bide batzuek beldur horiek sustatzen dituzte errarekin gorrotoarekin denetan gertatzen da Europa iparraldean eren bakotxa bere alde. Diskurtsoa berritu eta giroa lasaitu behar da. Erakutsi ere eskuin muturra langileen interesen kontra ari dela beti. Eskuin muturraren gorakada dela eta Baionako hautetsiunek argi du eta aitortzen du alere agintean egon diren guztien falta dela eta neork ezin duela kontrakoa erran. Mais bien sûr qu'on est tous responsables. Tous les gens qui ont été aux affaires depuis les 20 dernières années sont responsables de cette situation. Batez ere 2002tik landa ikusi da pixkanaka eskuin muturraren botoa sustraitzen hasi dela Ipar Euskal Herrian ere. Eta azken emaitza elektoralak hori berretsi dute, hauteskunde europearretan lehen interpolitikoa eskuin muturra izan da 22,7%, lehen aldia da historian eskuin muturra lehen alderdia dela Ipar Euskal Herrian eta gainera diferentzia nabarmenarekin bigarren alderdiarekiko, Griezmannek 0,7% bat besterik ez baitzuen lortu. Eskuin muturra indartsua beraz hemen ere, alta bere hautagaiak ez dira bat ere ezagunak, baina azken hauteskundeetan lehen aldikotz bigarren itzulirat sailkatu ziren 3 barrutietan eta 2 itzulien artean emaitzak hobetu zituzten. Hor bada dinamika orokor bat oso nabaria izan dena bereziki 2002 geroztik, Marine Le Pen Frente Nazionalaren buruzagitzara iritsi zelarik berak garatu zuen desdemonizazioaren estrategia bat, saiatu zen eskuin muturra normalizatzen, bere aitak egiten zituen adierazpen antisemitak eta provokatzaileak alde batera utziz, eta horrekin batera gai sozialak bere egin ditu. Elle alertait le gouvernement et elle disait il faut filtrer les frontières. Herritarrez gaina, gero eta hautetsi gehiagok bat egiten du ere eskuin muturrarekin, hori ongi ikusi da Pirineo Atlantikoetako departamenduan Frantziako Senatua berritzeko hauteskundeetan, eskuin muturrak 25 izan zituen 2017an, baina 4 aldiz gehiago iaz Senaturako hauteskundeetan. Departamenduan 700 kide ditu eskuin muturrak eta jadanik prest dira ondoko hauteskundeetan parte hartzeko. ...2017an bakarlari gisa Mize taldea sortu zuen Miren Arbaizak. Lautada izan da artistak kaleratutako azken lana. Hain zuzen, diskokoen bat kantu proposatu ditu azkainen emazteak plazara lelopean iraganden ekitaldian. Ikusentzuleok Mizeren kantuekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte! Norbere patura askatu margotzeko bidea nahikoa du bultzada bat aizen fada txiki bat norbere patura askatu margotzeko